lehenengo kresala euskal dantza taldeekin ba agurra aurresko dantzatzen ba izarrei etortzen ziren izar guztiei, ba espata jartzen genien, arkuak eta guzti hori eta ero dantzatu, beraz eta ero filmak ikusten genituen, itxoiten urrengo paseari eta urrengo izarrei, beraz txikitatik beti lehenengo hor dantzatzen da pelikula ikusten, gero ja bonoa erosten da pelikula ugari ikusten eta orain ba bueno, ba bai pas aurkeztuen baita ere duela urte batzuk eta orain beste film hau igelak eta bueno, ba barruti bizitzen ba kristen ilusioekin ni doste arpetopeto izan da eta gaina hori zinemaldia oso gustokoa daukat eta oso gauza berezia da. Ba, nire pertsonaia aktore bezala oso interesgarria da, ba, nigandik urrun dagoen pertsonaia bat delako, bankero eskrupulurik gabeko bankero korrupto eta gaiztotxo bat da, eskorpioi hutsa, eta filmazten da ba, justiziatik ies egiten, ze bari, ba, denuntzia bat daukat, eta badirudi kartzelera jungo nahizela, eta ies egiten den, mendian zehar nijoa ba, fugitua bezala, eta gero eskorpioa bere burua ikusiko du batean, etxe okupatu batean, desauziatu talde bat dago hor bizitzen. Eta hor egongo da, hor hasiko da bizitzen, ez daka besterik eta ezin da hortik irten, beste mundu asko ezagutuko ditu eta beste jende batzuk. Eta horri ibiliko da bere eskorpioa eta bere igel artean, kolore asko dauzka pertsonea eta evoluzio eta garapen handia daka filmean zehar, eta hori, aktore bezala hori ba, goxoki bada eta goza da bat. Ba, sistemak edo dagoen egoera okerrera dihoala, aberatxak eroz eta aberatxago dira eta txiroa eroz eta txiroago eta bari ba, jende eroz eta jende ja dago etxetik botatzen dutena, etxerik gabekoak, zakarretan janaria bilatzen, holako irudi asko ikusten dira zoritxarrez, eta bai, bari, ba, gaur egun pilpilean dauden gaietaz hitz egiten da, gai larrietaz hitz egiten du pelikula, baina bueno, ba, beti komediaren bidetik, komedia sozial bezala, euskal talde pila eta kantari mitiko, gazte, rockero, Aino Arteta, bueno, kriston nasketa dago. Eta asko ateratzen dira bare, aktore bezala, bertan ba, kalean, abesten da kalean eskatzen, ez dakatelako lanik, eta bari, ba, film ateratzen da, azten da, Aino Artetarekin hor, bari, Bodas Bautizos y Comuniones gola karteltxo batekin eskaintzen, da, eta besten ba, kalean, hor. Eta, bari, pixkatzen da, pelikula hortaz hitz egiten da, ba, baitare ba, musikariak, ba, oso izorratu daude bizitzan, da hor daude kalean abesten, eta dirua eskatzen, da musikoa ritmo asko ematen dio pelikulari eta bai, beste pertsonei bada. Aktore gehiak elkar ezagutzen genuen lehenago, elkar lan egin da ginean, eta bari, izan da urako kanpamentu bat bezala, ia, gaina horra artelikun sartuta denak, eta ba, goza da, bat, gutxi batzuk ezagutzen enituna ba, ezagutu ditutu baita hemen da koinziditu dugu, baina izan da, jasen bari, hor, talde oso majoa eta jarki pasatago. Filman ez da Donostia aipatzen da edozein hiri izan daiteke, ez da, bueno, ez dago lokalizatua hemen Donosti, baina bai, ingurutako bari, beste Donosti bat, bari, ba, txiroagoa, edo bueno, ez hain polita teorian, baina benetazkoa eta oso autentikoa noski, ba, bueno, beste Donosti hori ikusi daiteke hemen pelikulan bai. Bilbon bai, pare bat pelikula nuzkan egin da, baina Donostin ez, eta ba, kriston ilusioa egin zian konfiatu zidatenean Donostin zela, ba, kriston ilusioa, nire artelekunak ez antzerkia ikasi nun bere garaian, irikitatze gonean, ba, hemen antzerki eskolan ikasi nunean, ba, hiru urtetatik urte bat han izan zen, artelekun beraz ba, horrea bueltatzea gaina guretzako gereukan, ze itxitatze gon ordurako, eta ba, oso erosoa izan zen, bari, zan plato natural bat, erosotasun horiekin, baina benetazkoa gaina kriston arte lanena egin zuten, dekorazioekin, pintadu gari, dena margotu zuten, bueno, oso ondo ambientatu zuten. Ba, proiektu, zorionez, proiektu desente dago hortik, ezin ditut oraindik esan, baina bai filmak eta bai telesail berri batean hasi behar naiz, eta bueno, zorionez, ba, lanarekin ez dela gutxi, eta lan interesareak eta politak, beraz, bueno, oso gustora.